partiduan ja jokatu daude Azkartzak eta Lauro. Eta urrungoan jolastuko daude Marista, Club Deportivo Bilbo. Kostauiak erreka erasartzen, baina gero ikusten da guztio daudela eta ondo jolatzen daudela. Pero handi egiten du, beraz, nik uste dut hobeto dauzenan errekan. Gaurko formatoa 20 minutuko hitak izan dira, 4 skater hit bakoitzean, eta orden bat jarraituz ekin diote. Truko honenak atera dituztenak atera dira garaile. Egia esan, maila oso altua da, eta ez dakit, harrotasuna ematen du. Eta euria kondenatuz plaza